Aurreko saioan lurrazpiko urez hitz egiten hasi ginen, ezagutu genituen ur mota ezberdinak, ur berriak, ur zaharrak, akuiferoak zer diren ere ikusi genuen. Gai honekin jarraituko dugu eta gehiago ezagutuko ditugu gaur egungo akuiferoak eta hauen egoera. Ze ikusi genuen bezala, uriturri garrantzitsua dira eta klima aldaketaren egoera honetan are garrantzitsuagoak. Ze akuifero asko eta asko ur maila geroz eta baxuagoan daude. Munduko uren eskaria handitzen ari da urteak pasala eta lurpeko urak modu jasangarrian kudeatu ahal izateko beharrezkoa da lurpeko urak babestea eta hauek modu egokian kudeatzea. Beraz, hontaz hitz egingo dugu gaur, ea zerbait argirik ateratzea lortzen dugun. Duela gutxi egin zen ikerketa bat, orain arte akuiferoetan egindako ikerketarik handiena, akuifero asko eta asko lagindu ziren, eta emaitzek erakutsi zuten batez ere eremu idorretan, eremu lehorretan, azkar lehortzen ari direla lurpeko ur erreserba hauek. Aurreko saioan aipatu genituen ur berriak, hau da gehiena mugitzen diren ur horiek lurrazpitik gertuen daudenak, sakonera baxuenean daudenak, eta aipatu genuen hauen erreserba handienak tropikoetan eta mendilerro handien azpian daudela. Eta eremu idorretan berriz, Sahara bezalako desertuetan, ur berri gutxien dagoela. Baina akuifero hauek, aipatu genuen, berriz aipatuko dugu, ez dira lurpeko zulo handiak edo, ez dira laku itxurako egiturak askotan, gehienetan urez gainezka dagoen lurra edo harria bezala irudikatzea errazagoa da. Belaki bat izango balitz bezala, urez beteta. Material oso porotsu bat, ura hartu eta hartu joaten dena eta urez beteta gelditzen dena. Hori dira akuiferoak. Beraz, akuiferoak imaginatzerakoan, hori laku baten beharrean, imaginatu behar duguna da, hori urez gainezka dagoen lurra edo harria, eta bertatik ateratzen da ura. Horietako asko, euria egiten duenean, ibaiak betetzen direnean edo lakuak betetzen direnean, hauek ere bete egiten dira, maila igotzen zaie, baina badira, garai batean pilatuta gelditu ziren urak, ur gordailu deitzen zaienak, eta dagoeneko urik jasotzen ez dutenak, ja ez zaie urik iristen. Azken hauei, akuifero konfinatu edo akuifero fosil deitzen zaie, eta horietako batzuk bai erabili daitezke, eta guztiz estrategikoak dira horietako batzuk, ikusiko dugun bezala, eremu idorretan daudelako. Ur berriak ez, baina bitxia badirudi ere, munduko akuifero fosilik handiena Sahara ekialdearen azpian dago, eta hartzen ditu Txad, Egipto, Libia eta Sudan. Herrialde horien azpikaldean dago munduko akuifero fosil handiena. Izena du Nubiako arearrizko sistema eta 150.000 kilometro kubiko ur daude bertan metatuta. Gutxi gora bera imaginatzeko, zenbakiak askotan ez direlako imaginatzen errazak, pentsatu dezakegu Mediterraneoko itsasoan dagoen uraren 10 bat
dagoela akuifero horretan sartuta. Beraz, bueno, tamaina handikoa da. Baina nola detektatzen dira akuifero fosil hauek, ez? Lurrazalean dauden urak, lakuak, itsasoa, dena delako ur masak, satelite bidez aztertzen dira. Haien temperatura, gazitasuna, sakonera, klorofila maila ere neurtzen da, irradiazioa begiratuz. Datu hauek guztiak, lur gainazaleko ur masen inguruko datuak, satelite bidez lortzen dira, eta horrela jakin dezakegu, adibidez, ozeanoak ze bilakaera izan duen, aipatu genuen ozeanoaren kolore aldatu zela, datu hori guztiak satelite bidez lortzen dira normalean. Akuiferoen kasuan, noizbait saiatu izan dira, satelite bidez lortzen, baina ez dirudi oso arrakastatsua izan zenek, kasu honetan, akuiferoetan beste modu batera egiten da. Kasu honetan, akuifero edo ur putzuak monitorizatu egiten dira denboran zehar, eta horrela jakin ahal dugu haien egoeraren berri. Eta hala egin zuten ikerketa bat nazioartean 40 herrialdetan, baino gehiagotan, milaka eta milaka akuifero sistema aztertu zituzten, bertatik laginak hartu zituzten, eta atera zuten ondorioa zera izan zen. Eta atera zituzten ondorioak egia esan ez ziren oso baikorrak izan akuiferoen egoerari buruz. Datuen arabera, munduko akuiferoen 71% ura galtzen ari da gaur egun. Ura erreserben 26%, akuiferoen 26%, urte bakoitzeko 10 zentimetro jaisten ari da. Haien maila 10 zentimetro jaisten ari da urtero. Eta beste 12%, oraindik ere bizkorrago ari da jaisten, 1,5 metro edo urteko. Datu hauek alderatu zituzten beste ikerketa batzuekin, 1980 eta 2000 urteen artean egin ziren beste neurketa batzuekin alderatu zituzten, eta ikusi zuten akuiferoen 30% oso bizkor ari dela agortzen, espero baino bizkorrago, eta mende honetan egoerak hala jarraituko duela dirudi, bereziki eremu idorretan. Eremu idorretan egoera are okerragoa izango da, eta pentsatzen dena da klima aldaketagatik dela azelerazio hau, ez, akuiferoen maila jaiste hau klima aldaketagatik izan daitekela. Badirudi modu azeleratu honetan ura galtzen ari diren akuifero hauetan, eremu hauetan, 80%an prezipitazioak asko gutxitu direla azken 40 urteetan. Horrek noski eragiten duena da akuiferoetara ur gutxiago iristea ez dira betetzen, eta akuifero horietatik gainera ura ateratzen bada ez dira berriztatzen. Gainbehera gehiena edo nagusiena izan duten eremuak Amerikako Estatu Batuen mendebaldea dira, Saudi Arabian baita ere, Iranen edo Txinako iparraldean ere asko murriztu dira akuiferoak. Eta ur gehien galdu duen akuiferoa Iranen dago. Urteko 2,6 metro jaisten dela kalkulatu dute. Iberiar penintsulan bestalde, Murcia eta Albacete probintzien inguruan badago akuifero bat, Txikla Kutxillo akuiferoa, eta hau urte bakoitzeko 1,6 metro ari da jaisten. Baina, dena ez da ezkorra, goranzko joera duten akuiferoak ere badaude,
baina, konparazioan gutxiago dira. Munduko akuiferoen 6% edo kalkulatzen da haien maila igotzen ari dela urtero, 0,1 metro gutxi gora bera, eta 1%, akuiferoaren 1%, azkarrago ari da maila igotzen urtero metro erdi batean gutxi gora bera. Baina hori 1% oso gutxi. Kasu hauetan, ur maila igotzen ari diren akuifero edo lurreko ur masa duen kasuan, pentsatzen dute besteak beste izan daitekela eremu horietan, akuiferoak dauden eremuetan, ur kontsumoa gutxitu egin delako. Ur gutxiago ateratzen dutelako akuiferotik, edo kudeaketa politikak jarri direlako martxan, eta beraz, hobeto kudeatzen delako, edo lurraren erabilerak aldatu direlako, baita ere, agian nekazaritzarako ja ez dira erabiltzen ur horiek. Eta etorkizunera begira, adituek diote berreskuratu daitezkela akuifero hauetako asko, baina kudeaketa hobetzen balima da soilik. Bere horretan uzten balima dira edo orain arte aritu garen egiten badugu, ez da hobetuko. Eta badaude esperantzarako adibide batzuk, Tailandian adibidez, hamarkada batean, 80-90ko hamarkada artean, ur maila asko jaitsi zen bertako akuifero batean, eta buelta ematea lortu dute, araudi bat jarri dutelako ur ponpaketak kudeatzeko. Akuifero horretatik ateratzen den ur kantitatea kudeatzeko. Beste adibide bat Bangladesen aurki dezakegu, Bangladesen erdialdean, eremu txiroenetako, herrialde horretako eremu txiroenetako bat dago, eta arroza ereitetik garia ereitera pasa dira, ur eskaria murrizteko. Eta ur hori hain zuzen ere akuifero batetik ateratzen zuten, eta gai izan dira akuifero hori berriro ere betetzeko. Eta beste adibideat aipatzearren, Arizonan, Amerikako estatu batuetan, Colorado ibaia erabiltzen ari dira inguru horretan dagoen akuifero bat betetzeko, hori ur erreserba modura erabiltzeko ur eskasia dagoenean. Beraz, badirudi lurpeko urak murrizten eta murrizten ari direla mundu mailan, eta azken hamarkadetan murrizketa horien tasa handitu egiten dela edo bizkortu egin dela, baina murrizketa hori geldiarazteko ekimen ugari ere aipatu ditugu, eta ikusi duzuenez, emaitza onak lortu dituzte eta posible da akuiferoak berriro ere berreskuratzea. Honek erakusten duena da, gizarteak akuiferoak beharrezkoak dituzten gizataldeak ez daudela kondenatuta, eta kudeaketa on bat egiten balima da lurpeko ur horiena, emaitza onak lortu daitezkela, eta behar bezalako eskuhartzeak egiten badira, ur geza den baliabide garrantzitsu hori berreskuratu dezakegula, eta modu jasangarri batean kudeatuta, ur erreserba modura erabili daitezkela, garai idorragoak etortzen direnerako adibidez. Lurpetik lurrazalera aterako gara orain, eta, zoritxarrez bertako egoera ere antzekoa dela esan behar dugu. Lurrazaleko urgezak, lakuak adibidez, ez daude egoera asko hobean lurrazpikoekin alderatuta.
azken hamarkadetan lurreko laku eta urtegien erdiak ura galdu du, gehiengoak ur maila jaitsi du, eta datuen arabera lur lehorraren azaleraren 3% betetzen dute lakuek, eta kopuru txikia da, ez, 3%, baina, aintzat hartu behar da, horietan bilduta dagoela lur planetan, lurrazalean dagoen ur geza likidoaren parte handi bat, 87%, hain zuzen ere. Beraz, datu honek argi uzten duena da, eremu horiek nahitaezkoak direla, bai guretzat, bai gainontzeko bizidunentzat ere, lakuetan baita ere ekosistema oso garrantzitsuak daudelako. Eta guretzat, kontsumorako erabiltzen ditugulako eta historian zehar erabili ditugulako, nekazaritzarako ura lortzeko eta guretzako edateko dena delakorako lakuak historian zehar asko erabili dira. Gainera, elementu kutsakorren birziklatzea ahalbidetzen dute laku hauek, eremu geza hauek, eta ziklo biogeokimikoen parte ere badira eta funtsezkoak dira hainbat elementu berrizteko. Beraz, lakuen garrantzia nolakoa den dakigula, zientzialari batzuk pentsatu zuten, lakuen gaur egungo egoeraren analisi bat egitea beharrezkoa zela, eremu hauen egoera gaur egun eta etorkizunean nolakoa izango den gutxi gorabehera behintzat jakiteko. Horretarako ur geza nahiz gaziko lakuak begiratu zituzten, egitura naturalak eta baita artifizialak ere, urtegiak izan daitezkienak adibidez, eta hauek erdiban hartu zituzten batzuk naturalak eta besteak artifizialak. Baina ez zuten erreparatu ur masa hauen egoera ekologikoan, baizik eta pilatzen zuten ur kopuruan soilik. Eta atera duten ondorio nagusia izan da, laku eta urtegi hauen 53%, duela 3 hamarkada baino ur gutxiago dutela. Hau da, lurrazaleko ur masa gezen 1/3 baino gehiago ura galdu duela. Kasu batzuetan, laku edo urtegi batzuetan epe luzeko datuak izan zituzten eta horregatik ondorioztatu ahal izan dute oraintxe esan dudana, baina beste kasu batzuetan ez zen hala izan eta kasu horietan teknika estatistikoen bidez edo datu hidrografikoak erabiliz ondorioztatu zituzten eremu horien urgezako masa horien bilakaerak, baina esandakoa oro har ikusi zutena da murrizten ari zela urgeza edo urmasa geza horien maila. Kopuru zehatza aipatzearren, kalkulatu dute gutxi gorabehera 26,3 gigatona ur gutxiago dagoela bataz beste. 450 bat lakuetan, 143 edo izango litzatekena, ur galera nabarmena izan zen. Baina, badirudi 230 bat lakutan, lakuen 122an edo, irabaziak ere gertatu zirela. Laku batzuk ura irabazi zuten, akuiferoetan gertatzen den bezala. Eta, 135an edo, laku eta urtegien 135an ez zuten ikusi aldaketan nabarmenik. Dena dela argitu behar da, galdutako ur guztiaren 49%,
ur masa zabal batean gertatu zela, eta hain zuzen ere Kaspiar itsasoan. Hor gertatu zen ur galera nabarmenena. Eta ura irabazi duten edo ur mailak gora egin dien laku edo urtegi horiei dagokienez, zientzialariek ikusi nahi zuten ea zergatik izan zitekeen hori ez, eta ikusi dute ur masa horiek gizaki ongandik urrun dauden masak direla. Adibidez, Ipar Amerikako lautadetan, horko laku handietan, biztanleria urrun duten lakuetan, edo Tibeteko goi ordokian, adibidez, baita ere igoera bat ikusi zen maila horretan, ur mailan. Eta noski berriak diren urtegietan adibidez, baita ere ur mailak gora egin zuen, baina hori espero izatekoa zen berriak diren egiturak direlako, eta horiek noski ura pilatu eta pilatu joango dira behintzet lehenengo urte horietan. Eta hala izan zen adibidez Nilo edo Yangtze ibaietan. Egoera nahiko larria da kasu batzuetan, ze urtegi edo laku horiekiko dependentzia dute 2000 milioi lagun inguruk. Eta beraz horrek esan nahi du, laku horietan edo urtegi horietan ur eskasia egoten hasten bada, biztanleria edo pertsona asko arriskuan egongo direla lehorteak pairatzeko edo bizitzeko, lasai bizitzeko nahiko urez izateko. Nahiko ikerketa deskriptiboa izan zen hau, hori ez zuten ondorio handirik atera, soilik ikusi nahi zuten ea egoera nolakoa zen, ea kezkatzeko arrazoirik ote zegoen, eta ez dute askoz gehiago sakondu, baina diotenez, arrazoi batzuk bai aipatu dituzte, eta lehen erruduna egileen ustetan behintzet klima aldaketa da. Eta horri lotuta klima aldaketak eragiten duen ur lurrunketa. Duela urte batzuk hainbeste lurruntzen ez ziren urak orain lurrundu egiten direla beroagatik. Eta eguzki gehiago dagoelako, eguzki irradiazio gehiago. Eta noski beste eremu batzuetan ur kontsumoa handitu delako. Eta urtegien kasuan adibidez beste faktore bat ere aipatu dute murrizketa hau azaltzeko. Eta da urtegiak sortzen direnetik urtegiaren azpian sedimentuak pilatzen joaten direla. Eta azken finean sedimentu horiek ura pilatzeko volumena ere kentzen dute. Ibaiak ekartzen dituen sedimentuak urtegiaren azpian pilatzen joaten dira, eta ur mailak ezin du hainbeste ur hartu. Eta horrek noski gehiago eragiten die urtegi oso zaharrak dituzten herrialdei edo garbiketa lanak egiten ez dituztenei. Ze sedimentuak kendu aldira kendu, baina prozesu nahiko garestia da, eta bertatik ateratzen den sedimentu hori ondoren kudeatu behar da, eta ingurumenaren ikuspuntutik nahiko konplikatua izan daiteke sedimentu horiek kudeatzea. Gainera askotan urtegia hustu egin behar da, ura kendu behar zaio, sedimentuak kendu aurretik, eta noski horrek baliabide, pertsona eta gastu handia dakar. Beraz, ondorio moduan esan dezakegu lakuen eta urtegien egoera gaur egun ez dela izan beharko litzateken bezain ona,
baina akuiferoen kasuan ikusi genuen bezala, kudeaketa egoki batek seguruenik hauen maila handitzen edo igotzen lagundu dezake, eta horrela lortu dezakegun ur eskasia ez izatea iradokitzen den bezain larria. Hau izan da guztia gaurkoz, hurrengo saioan beste gai bateri helduko diogu, eta ikusiko dugu zer ikasten dugun hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.